Kaixo Joseba, ni Josune naiz, hemen gaude Getarian kale nagusian, eta gaur politena jatetxea erakutsiko dizuet. Politena jatetxea 1978an ireki zuten nire gurasoek, eta beti izan da familiko negozio bat. Politena izena ere, bueno, gure amonak jarri zion gure amona Agustina, jari gustatzen zitzaion, eta horretxekin geratu gea. Hau izan da guretzako, nire ahizpantzako eta niretzako gure etxia. Guk etxean ez ginen bat egoten, etxeko lanak eta dana hemen, gaixo gina bela hemen, zilan etzan, hemen egoten ginen. Gure berezitasuna dira gure barra pintxuana eta menuak, bai astean zehar eta bai asteburuan ematen ditugu, eta parrillakin dana, Bigarrengo plater danak parrillan dira beti. Eta guan, prestatuko dugu rodaballo bat, gaurko hori aukeratu dugu, modan daolako eta oso goxua dalako baita. Hau da Jorge, gure parrillerua, duela 5 urte etorri zen gurena, sukaldari bezala, eta parrillan ikastea tokatu zaio, eta bueno, guan parrillan fenomeno bat da. Kaixo. Rodabailua, aurreneko pasoa izango litzake olio pixka bat botatzea, eta gatza, bosugoeran sartuko deu, eta listo, parrilla gainean. Gure arrai guztiak dira itsasokoak, arrai mota guztiak, enkarguz ere edozer arrai egiten dira. Rodabailua jartzen dugu azala bera beira, gero buelta ematen deunean, azala, bistan presentatzen deulako eta juguak ez galtzeko. Gu destakatzen dugu kalidade prezioan ematen deun eskaintzagatikan eta garaiko produktuak egiten dugu lana baita ere. Rodabailuan denbora, erabakitzen du baita ere pixkat sua nola daon, baina más o menos dia 8-10 minutu alde bakoitzeko. Eta gero konturatzen gea, fijatzen gea, izkinetan koloria hartzen dunean, horrek pixka laguntzen digu oinda daon o ez daon, buelta emateko garaian. Ja, listo, buelta emateko garaia aileatu da, eta alde batetikan ja eginda dakau. Hau ja, prest dakau, guan ateako deu, kenduko diogu hezurra, erdikoa, eta vinagreta o kelepario deitzen diona hori botako diogu, eta guan, ozpin pixka bat botako diogu, eta bukatuko deu refrituakin. Joseba, hemen daukagu gure rodabailua prest, eta nahi dezunean, hemen gaude, Getarian, kale nagusian, eta ongi etorria izango zea. Venga, agur, Eskerrik asko, eskerrik asko. agur.